Dudarik ez, arrazoi duela, esan nion Julian nire gogoetak egin eta gero. Eta berrorrek esan dakoari ondorio bat aterako diot nik orain. Leku berriak, ia beti etxai egiten zaizkigula, alegia. Bila medianara etorri eta aurreneko astean esate baterako herriko kaleetan gora eta behera ibili eta munduko lekuruk triste eta bakartiena eruditzen zitzaidan. Federik gabeko jendez betea, azaldatu zuen benito bat batean. Julianek iziltzeko esan zion, usteko niri jarraitzen. Ba hori, leku hau nire aurka sentitzen nuela. Jakina, orduan begiz bakarrik ikusten nuen bila mediana. Etxeak, ormak, leioak, eta antzeko gauzak bakarrik ikusten izkion. Ordea orain, banoak aletik eta naiz utzik egon kale hori, et zait bakartia iruditzen. Etxe bati begiratzearekin batera. Etxe horren barruan dagoena azaltzen zait zarri. Ezate baterako lehenago pasatzen nintzen, berorren ataritik, eta atari bat besterik ez zitzaidan iruditzen. Hora inberriz handik pasa eta pentsatzen dut. Hauze da Julianen ataria, hemen bizi da bila medianako gizonik jakintzuena. Alde ondia dago, nik uste. Oso desberdina da buruarekin ikustea edo begiar, begiarekin bakarrik ikustea. Konturatzen aiz benito, hasi zen Julian Barreska. Itz egin da ulertzen diagu elkar. Asko gustatzen zaida jakintzu dei nazaten, baina ni tontoa nauk, den sekitek hori, hemen iaiz jakintzua benito, ez ni. Ik bai ikusten ditu ala inor ikusten ez dituen gauzak, bestela gogora dezagun estatuarena.